Titinen azken urtea pilotari profesional modura ez da soilik agur esateko urtea izango. Aurtengo lauterdikoaz gain Errioxarrak 2014ko binakakoa jokatuko du. Lehiakorra izan nahi du triziokoak azkenera arte. Yo me quiero despedir jugando los campeonatos y siendo competitivo. Debuta egin zuenetik urtero 21 urtez jarraian jokatu izan du gustukoen duen binakako torneoa. Para mí es mi torneo preferido. Abenduan amaituko zaion kontratua 9 hilabetez luzatuko du Titinek 2014ko irailaren 30 arte. Hala eman du jakitera Bidarte Aspe enpresako nagusiak. Datorren urtean San Mateoen ondoren Adarragan bertan antolatuko duten jaialdian esango du agur Titinek. Estaba claro que esto tenía que llegar. Ha llegado como las dos partes queríamos. Emaztea, familia, bere taldeko pilotariak, entrenatzailea eta lagunak izan ditu ondoan Titinek gaurko ekitaldian.